Pijama marradunaz jantzitako mutikoa. Bruno egunero bezala etxira iristen da, baina gaurko egunean berri oso garrantzitsu bat eman behar diote. Sukaldean zirela, amak, Bruno eta Greteli herriz aldatu behar zirela esaten die, aitari lanpostu hobeago bat eskaintzen ziotelako hauts bitzen. Bruno eta Greteli ez zaie ondo iruditzen, lagunak ahaztu beharko zituztelako. Familia hauts bitzeko etxe zaharrera iristen dira. Bruno leihotik begira dabil gauza interesgarriak aurkitu nahian. Gutxira Gretel etortzen da. Bruno esploratzera atera zen. Bruno esploratzen zegoen bitartean, gurasoak eztabaidan zeuden amak Berlinera itzuli nahi zuelako. Bruno hesiaren bestaldean lagun bat egin zuen Esmuel izenekoa. Egunak pasatzen zituzten elkar hitz egiten. Bruno hesiaren bestaldera pasa eta zer gertatzen da? Gure taldetikan gonbidatzen zaituztegu pijama marraduna jantzitako mutikoaren liburua irakurtzea.